una bailarina, un amante del kung fu y un experto en ordenadores. 3 niños con un objetivo en común: crear un grupo de superhéroes para defenderse de los malos. Crear el grupo Zigortzaileak. Zigortzaileak gara! Hiruen artean talde bizka bat original bat egiten dute, osatzen dute. Orduan ikusten dira zelan zigorrak egiten duten gaizkile bakoitzei, ez? Baina bueno, beti umore puntotik, ez? Ikusita. Zigortzaileak es el primer largometraje en euskera que trata la problemática del bullying entre niños. Zer daukazu poltsan? Da gai pixka bat esango dugu serioa, baina nik intentatu dut umentzako egitea. Zeren normalian bullyinga erasoak eskolan, normalian umeak ez dira joaten ikustera, zeren esaten dute, hau bai aspergarria ez. Orduan nahi nuen beraiek ere joatea ikustera eta esatea, ostra, ni horrelakoa naiz, hau horrelakoa da, ez? Betzat, entretenitzen, baina bitartean eurak ere bai konturatzea, ez? Zer gertatzen den eskolan. Zuk ez dio, señores, erzango. Irunen artean jipo ederra matea nahi konzu behintzat. Egunero, egoera jasan behar nago. La ondarrutarra Arantza Ibarra ha dirigido esta historia con la ayuda de Alfonso Arandia. Esta ha sido su ópera prima y además de dirigir y escribir el guión, Ibarra ha diseñado el vestuario y ha compuesto algunas de las canciones de la banda sonora del film. Zer gauza bat idaztea gioia, ez? Eta kontatzea zuek buruan daukasuna, baina beste bata ja irudietan epintzea zuk buruan daukasuna. Nola gorrotatzen dudan. Nabari zen, irrikatzen gaundela duelu baten aurrez aurre jartzen. Egon behar zara danen atzean. Da mundu guztia zuri galdetzen gauzak, bai erropa, bai sonidoa, bai rodajea, edo ze gauza. Emoten dizu pixka bat beldurra, pentsatzen duzu, gauza bat esaten badut baietz, da gero espada, bueno. Esan didatenez, jende asko joan da eskolanetatik bere erruz. Hori zait bidezka iruditzen. Jakaslek ez dute zer egiten ala. La trama transcurre en una ikastola de Portugalete. El equipo del film ha recorrido varios centros escolares en busca de protagonistas. Alrededor de 1200 niños han pasado por el casting de actores. Etxai gustatzen, ergel batzuen erruz, beldurtuta ikuste. Casting hain handia izan dan, ni pentsatzen dut daukagun umeak izan direla ondo aukeratuta eta orduan ez dugu izan arazorik. Beraientzako zen kanpamentoa bezala, ez? Ez zaite egin egia esan zaila umeekin egotea. Zer egin diozua inagari? Ezer ez, nehartuta da. Junto a los niños, un amplio elenco de adultos forma el reparto de este proyecto. La película cuenta con la colaboración de Rafael Amargo, Carlos Sobera o Ane Igartiburu, entre otros. Beraiek umeak ez dira ezagunak, inoiz ez dute egin pelikularik, eta orduan beti egoten da ondo pizkatoreka bat egotea esperientzi duen jendeekin, ero nagusiekin, ez? Eta nik batez ere gaiztoaren amaren papera neukan buruan sartuta Ane Igartiburu izan behar zela. Emakume horrek ez daki oraindik norekin ari den. Eta Sobera ere bai sorpresa izan zen, pixka bat, nahi genuen eman pixka bat punto komikoa ere bai, guraso bati. Kendu paretik! Autoarekin harrapatzea nahi espaduzue! Zeia zaitez? Bai, Una reflexión sobre el bullying desde la aventura de unos superhéroes. Esta semana Zigortzaileak se estrena dentro del Zinemaldia Donostiarra.